Ce sont de multiples petites aventures qui sont dictées par un seul élément, c'est l'anniversaire des personnages. Au début, je prétendais que tout s'arrête après les deux auteurs. Et puis, je trouve que ce serait ingrat vis-à-vis des lecteurs, car finalement, ce sont les lecteurs qui sont les propriétaires du personnage. Ce sont eux qui le font vivre. Sans eux, on ne serait pas là pour en parler. Ia bada hilabete Asterix eta Obelixen abentura berria liburu dendetan dagoela. Mende erdia esaldi hau ezaguna egin zutela. Kristo aurreko 50. urtean gaude. Erromatarrek Galia osoa armaz hartuta daukate. Osoa? Ez. Galiar menderakaitz batzuren herriak oraindik ere burua makurtu gabe uzten die indarrez sartu nahi dutenei. Oraingo aitona monakume zirenetik 11 abenturaren protagonista izan dira galiarrak. Janedana, lagunartea, sesioa, eta batik bat ondo pasatzea dute maite. Ez dira geldik egotekoak ez horixen. Ezagutuko alditugu euren abenturak. Goazen? Asterix eta Obelixen azken abenturaren bila Usurbilgo liburutegira joan gara. Bertan Bakartxo Iguaranek Galiar bikotearen orain arteko istorio eta bidaia guztiak erakutsi dizkigu. Haietako asko eta asko ditu gogoan Marko Arpatx komikilariak, irakurri ere egin dizkigu batzuk. Bidaietako batean Euskal Herrira etortzen dira, Oiasoko portutik barrena. Ez dakigu orduan ikasi ote zuten euskaraz, baina Joseba Osa eta Usue Lasa itzultzaileek esplikatu digute nola euskaldundu dituzten. Andres Gostinek berriz bikoteak komikietatik pantalla handira emandako jauziaz jardun du. Eta bukatzeko, Andelos herri erromatarra okupatu dugu Asterixen istorioekin. Lizarrako ikastolako galiarrek lagundu digute. Kaixo, Bakartxo? Kaixo. Zemuz? Oso ondo. Aizu iritsi altzaizu Asterixen azkeneko liburua. Banekien. Hemen txedakau berrien artean begira. Asterix eta Obelixen urte betetzea. Ez guazen ikustea nola zartu diren gure bi galiarrak. Urtako igual egoki igual lehenengoarekin hasten bagea, lehenengo alearekin. Goazen bat, horri. Mira, hauxe da lehenengoa. Asterix galiarra. Aizu Bakartxo baino, 50 urtean, bi bakarrik ez dituzten argitaratuko, ez da? Ez, tartian 32 daude. 32? Nahi duzu ikusi? Bai, atera. Hementxe daude, dira. Udaberriko eguzkiaren epelean ondoko basoan nahi adina basurde daukatela jakinda herri txiki ezagun honetako jendea zoriontsu bizi da. Aizu, Marko, galiar hauek inbidia ematen digute. Bai, ongi bat, bai. Nola bizi dian, eta... Ongi, beti badute problem bat, zerua haien buruan erori arte, oraindik ez da erori, orduan ongi dira. Lasai. Bai, lasai. Aizu, Asterixen 50 urte hurrena dala eta liburua kaleratu dute, liburu berria. Bai. Irakurri aldezu? Bai. Eta nik gustatu izan dudan historia zen lehena, on baita enetako lan bizian, biltzen den elementu guztiak. Asterix beti izan da nirekin, eta bukatzen da Franquin, beste marrazkilari batekin, eta enetako Franquin izan da personai nagusi bat. Garrantzitsua, bizitzan. Bai. Hemen du. Begira? Bai, hemen. Oso ondo. Aizu, Marko, zenbat urtekin hartu zenuen Asterixen lehenengo abentura? Lehenengo abentura ez nahi zorrotzen, baina baditut kaiar batzuk,
eta banituen 13 urte, 14 urte, jarenik biltzen dituen irudiak, eta marazten nuen Asterix eta Obelix, 13 urtekin. 13 urtekin. Eta gogoratzen zea, lehengoak zein izan zian, lehengo... Lehengo uste dut zela ikusi bait nuen telebistan edo zineman 12 obrak. Eta izan zen etako horretzen zainana, beti Korsika eta historikasi guztiak horretzen izbai. Eta barre egintzen nuen, lehengo aldiz gogoratzen zea? Barre ez dakit gehiago beste komikiekin, baina gustu handi bat hartu nuen, eta ikasi nituen gauza initzere, eta ez gustu hartu nuen, egiazko gustu bat, placer handi bat irakurtzen nuen. Komikiak gustura ibiltzen zuen. Haizu, ze irakurtzen zenitun? Bertsio originalean, hau da, frantsesez? Frantsesez, bai. Ikasi bait nuen euskara denborarekin. Gerora. Gero, bai. Oso ondo. Eta zure eskolan, Asterixen liburuak ezagunak zian, edo? Bai. Denok ezagutzen dugu. Eta gaur egun ere politikoak, Frantziako politikoek erabiltzen dute Asterixen irudi guztiak. Orduan, sartu da kulturan, sartu da gure zibilizazioan gurekin da. Eta beti denik, orduan, edo norek daki norden eta munduan zer ere bai. Aizu, Marko, eta zure marrazkiek, zure komikiek badaukate antzik edo zerikusirik Asterixenarekin? Nahia, bai. Beti denik nahi dut hain kaitatea araino joan, baina izin. Orduan, entzaten dut, komiki batzuk egiten ditut, edo aur liburuak egiten ditut. Edo hau, mehan... Baina Uderzok ukan zuen estiloa marazteko manera eta fin-finia, hain kaitatea, oraindik ezin lortzen al. Egia. Nahi gustatzen zaizkitalaren, Marko? Asko, hau oso polita da. Aizu, Asterixen egiletako bat aipatu ezu. Nola da, abizena? Eman behar duzu haua, hain uluzun. Uderzo. Bai, Uderzo. Baina, Marko hortako da. Eta Gostini dia? Gostini, bai. Asterixen bi aitak. Bai, bi aitak. Uderzoren marrazkiak edo Gostiniren gidoia, zerekin geldituko zinake? Aukeratzekotan? Bata hilda, orduan, bata Gostini hilda, orduan gero berarekin egonen naiz. Uderzo ez da unu hila, benen kasik, orduan hautetzekotan, Uderzorekin egon nintzateke, ikasteko. Oso ondo. Eta Gostini, esan dezun bezala, hiltzan. Bai. Baina Uderzok jarraituzun Asterixen liburu gehiago argitaratzen. Argitaratzen, zenta berak ez ditu marazten. Hau ipatuko nuke. Zenta berak ditu bozetoak egiten. Baina badu ekipa bat, estudio bat, Tintinek Erzek egiten zuen bezala, estudio batek berak marazten du. Garbitzen du, suritzen, suri eta belzatzen, koloretzen ematen. Uderzok badauka arazo ongi bat besoaikin, ezin du gehiago marazten. Badu lako plastika bat hemen eskuan, bere boligrafoa edo arkatza atxikitzeko, eta marazten duela. Eta hauek gabe argitaratu diren liburu horietan antzematen dezu aldea? Biak egiten argitaratu zituztenetatik? Bai, lagun batek erraten zidan astepenean, Gostinik ematen zuen bigarren graduko umorea galdu zen Uderzorekin batera. Uderzo bakarrik egon zelarik, Uderzok nahi zuen aurrendako liburuak egin, baina astepenean Asterix ez da bakarrik aurrendako, dira heldu eta aurrendako. Bigarren maila edo umore hori galdu zen. Enetako apaldu da bai, apaldu da piskat. Aizu, Gostinik, Asterixen gidoilaria izateaz gain? Bai. Okerrezpanago, Lucky Luke ere gidoilari izan da? Bai, eta horren bai. Eta Nikolas Txikirena ere bai? Bai, izan da ere un paparena, beste un papa indianoa. Ukan ditu beste batzuk erantzi ditut. Baina, Nikolas Txikia bai, eta justu filma ateatu da. Bai? Ez dut ikusi, ono. Nik ere ez. Ez dut ikusi. Sanperen lana,
Zanpe magazioaren lana ezagutzen dut, fama hundi bat badu, baina pelikula egia egan ez dut ikusi. Eta marrazkia gustoko dituzu, Nikol? Bai, arras, bai. Naiz eta historiu, ez naiz ogoitzen historiuak, baina Sanperen magazkiak gusten zizkit. Bai, gaino buruan gelditzen dira. Nikola Xikiren irudia buruan daukeu nik uste. Bai, simple baitira ere. Bai, magaz simpleak. Marko, eskerrik asko. Oso gustora egon naiz. Baina nik bukatu aurretik eskatuko nizuke, zuri gustatzen zaizun Asterixen pasarte bat irakurtzeko. Egingo iguzu mesedea? Nik ez dakit irakurri magazte abazika. Klak, plaf, pum, paf, ping, plong. Plaf, pum, txak, Kaixo Nagore, begira gaur liburu hau irakurri dut, oso polita da. Juldu izena, begira. Eta eskulturak dira. Hemen eskribapena egiten du, eta oso polita da. Agur. Bidaia polit eta atsegin egin dute eta azkenean. Bidea duna hoien atzean egongo da. Hemendik berehala ailegatuko zarete Espainiara. Eskerrik asko eta ondo itzuli zaitez ordre alfabetiz. Ondo ibili. Kaixo Nagore. Zer muz? Ongi, eta zu? Ondo hemen epel-epel. Aizun. Esan. Asterix eta Obelix, Espainiara bidean, beira. Hemen non bai lehorreratu zian. Bai. Baina hau Kristo aurreko 50. urtetik oso aldatuta egongo da, ezta? Bai, aldaketa handia izan du ingurune guztia. Bidasoako badia edo Txingudiko badia askoz ere ibai lauta da handiagoa zan. Pentsatu ibaiak askatasun oso zibiltzen zala hemengo eremuetan eta gaina itsasoak gora egiten zuenean ere gaur egun kanalizaturik dauden esparruetara sartzen zan. Bakarrik pentsatu behar dugu bertan, Elizaren ondoan Santiago kalea dugu Irunen, eta bertan agertu zen Erromatar garaiko portua. Orduan pentsa, portuan eraino iristeko, itsasontziako eraino iristeko, ura egon bartzuen. Eta batez ere, pentsa dezakegu, merkataritza gune garrantzitsua zela, bizileku interesgarria, oso estrategikoa, eta batez ere, merkataritza handiko eremua zen. Bai Bizkaiako golkoko itsasoan zehar ibiltzen ziren itsasontzientzat eta kanpotik eta bai barnetik produktuak irten eta sartzen zirela badakigu, Eta bertako indigenak, baskoiek, Asterix eta Obelix bezain liskartsuak izan ziren erromatarrekin, edo ez? Ez dirudi hain liskartsuak izan zirenik. Pentsatu erromatarrak adibidez Iruñara iristen direla Kristo aurreko 75-74 urtean, eta bertan Pompeio generalak Pompeiopolis hiria eraikitzen duela, Baskoi asentamentu batean. Eta bestalde ere bai Julio Cesar garaira pasatzen bagara 50. urtean Kristo aurretik ere, pentsa, ere bai erasotu zituen akitaniarrak, eta akitaniarrak bai erresistentzi bat jarri zietela dirudi, baina alperkako izan du zen. Azkenean, Augustotik aurrera, Hispania eta bai Galia konkistatuak izan du ziren. Lan erreza izan ote da itzulpena egitea. Oraintxe galdetuko diogu itzultzailei. Kaixo Joseba Tausua. Kaixo Nagore. Kaixo. Behin baino gehiagotan itzuli dezue Asterix. Nahiko barre egingo zenuten lanean, ezta? Bai, divertigarria izan da. Honen aurretik beste komiki bat itzuli genuen, nola erori zen Obelix txikitan pertzarrura, eta parre asko egin dugu. Bai, hoxe, honek lana ere ematen du, baina parreako arraskoak ere bai. Ia euskaldunak dirudite. Euskarazko hainbat abesti ezagun kantatzen dituzte, itzulpenetan? Bai, sarri-sarri, agur xuberoa, eta horrelako abestiak abestu dituzte. Frantzeseko bertsioan ez dira hola izaten, baina hauetan behintzat. Eta aran hundiran ere azaldu izan da. Ikusten da, aurrekoek ere lan handia egin zutela Euskal Herrira ekartzeko, eta gure kantu ezagunekin keinuak egiteko. Eta oso politia da, nustez. 100 hizkuntzetara baino gehiagotara itzuli izan dute Asterix. Mundu osoa konkistatu du, zer dela eta halako arrakasta?
Nik uste gauza gertatzen dela horta, eta Asterixek alde batetik grazia izugarri daukala, humoria eta ateraldi bikaina ditula alde guztietatik, eta bestetik mundu osoan zehar arrakasta izateko beste arrazoia da, nire ustez txikia eta hundiaren arteko gerra horretan beti txikiek irabazten duela, eta nik uste hori ia gehien hori kultura guztietan gehienetan betzat gustatzen zaigula, ez? Baina dela gutxi futbolean gertatu da, ez da, talde txiki batek, talde erraldoi bat kanporatu du, nik uste gehienok posa sentitzen dugula alakoetan, horrekin konektatzen duelako iruditzen zaidala. Beno bikote, eskerrik asko eta segi lanean. Etorriko dira eta Asterix berriak. Agur, eta sortean programa berriarekin. Agur, urrengo Asterix arte. Bueno, ideia eskerrik asko. Aizu ze bide hartu beharret nikoain Asterixek eta Obelixek egin zuten aiteko. Okeres banago Iruñarantz joko zuten, Ba ikusten badegu hemen dagoen mapa honetan Osaronetik Ponpelonera abiatuko ginen. Iruña, gaur egungo Iruña herria. Oiaso betzela hiri garrantzitsua izan zen Andelos garai hartan. Ez dakigu Asterix eta Obelix hemendik igaro ziren. Baina hala izan balitz, ederki pasako zuten hemengo erromatarrekin liskarrean. Ikusi, Cesarren armada hemen dator berriro. Zer egingo dugu? Orain ikusiko duzu zer egingo dugu. Asterix Cesarren kontra. Asterixen komikiekin egin zen lehenengo filmea, gero beste batzuk etorri dira. Ostin, zuk ze iritzi duzu egin dian pelikulei buruz? Bueno, ustira 3 egin dira, eta iruditzen zait 3ak ere lehenago ikusi dugun sekuentzia horrek erakusten duen horretara mugatu diela. Hau da, akzioa, efektu bereziak, karakterizazioa, ambientazioa, baina ez dutela inondiken ere harrapatu Asterixen barruan dagoen, ez dakit, esentzia, mamia edo benetako xarma hori, ez? Zer dute zait, Asterixen gutxienez, gag edo ateraldi bizual hori ez gain, badaudela bi faktore oso kontuan hartu beharrekoak. Gutxienez bi bai bintzat, ez? Batetik, erreferentzi historiko eta kulturalen mundu hori Goztinik ondo eraman izan zuena urteotan bere komikietara, ez? Eta bigarrengoz, eta hori egia esan zinemara emate oso zaila da hitzarekin daukaten jolas zoragarri hori, izjolasak, ironia, retruekanoak, hor benetan artista batzu dira, eta egia esan hori ez da bat ere erreza zinemara eramateko. Horra patrulla bat, geldi ditzagun. Ederki! Baina Obelix, zaude! Berandu egi. Gelditzea aski zenuen, gizona. Baina geldi daude. Batzutan arraitzu izan behar da, Obelix. Aizu Goztin, referentzik aipatu dituzu, komikietan badaude eta pelikuletan ere bai. Bai komikietan da bai pelikuletan agertu izan dira beti bai personaia historikoak, gertaera historikoak, anakronismo pilo bat batez ere komikietan da horrek eman izan dio, Neuste Asterixi sekulako xarma, ez? Xarma baino gehiago dute zait, eta hori Goztini berak esan zuen den, Asterixek izan nahi zuela nolabait ere satira bat txobinismoaren aurka, ez? Satirako xo bat esango nuke ez talako bat ere garratza, eta ez talako atza ere zaurian gehiegi sartzen, eta ohartzen baldin mazara historio guztietan, Asterix, Obelix da konpainia joaten dira beste herrialde batzuetara, eta herrialde horien estereotipoa nolabait ere biluzten dituzte topiko guztiak, nolabait ere kostumbrismotiken parodiara dagoen joko bat eginez, ez? Eta herrialde horien, mundu topiko hori barregarri uzten dute, ez? Eta hor, komikietan batez ere joan dira, nolabait ere 20. mendeko historio bat egiten, da hor agertu izan dira, Chirac, De Gaulle, Giscard, Churchill, Beatlesak, eta bardagar. Baina beti ere, umorearen mundu horretara errendituta, sutilezia, ironiarekin erabilieta, eta historian oso ondo txertatuta. Zineman aldiz zer egin da, gehiago
ikuspegi komertzial huts batzutatik, zidan sartzia, Schumacherrena agian, egon daiteke hor justifikatuago, ez? Baina gehiago ikusten dut ikuspegi komertzial horretatik. Pertsonai oso ezagunak, atea eta... Bai, kami hutsak egitea azken batean. Aizu, marrazki bizidunak hurbilago daude, ezagutza ditugun komikitatik, ez da? Bai, marrazki bizidunak azken batean dira, nola esango nizuke, komikiak hartu eta bere horretan pantailara eramatea. Baina niri behintzat gertatzen zait gauza oso harrigarria. Komikiak, harin, bizkor, eta oso era atseginean irakurtzen ditudan bezala, eta gaina jutzen zait sekulako erritmoa daukatela, aldiz, zineman nahiz eta marrazkiak ondo dauden, eta historia bere horretan irauten duten pantailan, ez daukate indar hori. Ez daki zergatiken, baina ez daukate. Baina guztien artean, zure gustokoena zein da? Nire gustokoenak komikietan esango nizuke dela Obelix eta konpainia. Eta gaina gaur egunera ekartzeko moduko komiki bat, kapitalismo espekulatzaile ustel honen azpi guztia biluzi guztien ditulako oso era interesgarri eta oso humor inteligentea erabilita. Baina ez dago pantailara eraman da. Eta ezurraragizko aktorekin erabilitakoen artean, iuteze Kleopatrarena dela txukunena. Batez ere, gainontzekoetan nahi izan dutelako Asterixen gauza piloa kontatuta, hemen errenditu dielako pixka gehiago historia horretara, Kleopatraren historiara. Eta alde horretatik, aukera nahiago dut beste bila baino. Bueno, hemen junda, goztinen proposamen aurrengo filmea egiteko nola zen? Obelix eta konpainia. Bakizua. Filmak film eta marrazki bizidunak marrazki bizidun, Asterixen toki naturala komiki liburuak dira. Tintaz eta paperez osatu dute galiarrek euren mundu partikular eta sekretua. Irakurriko alditugu pasarte batzuk. Guazen. Bikote, argituko aldegu galiarren sekretua. Bale. Hala. Ara, burdina nolako erremintekin lantzen duten ikusi behar dut. Ukabilaz, Jupiterren izenean. Ukabilaz. Benetan indartsuak dira. Kaius Bonusek arrazoia duela uste dut. Indar honen atzean sekreturen bat dago. Asterix, zuk ere hartu, ziurazki beharko duzu eta. Eta nik, 11 aldiz esan dizut ezin duzula hartu. Txikitan apiko barrura erori zinenetik, beti edabe magikoaren eraginaren pean zaudela eta. Ez dago eskubiderik, ez jauna. Asterixen arrakastaren beste sekretu bat, erromatarrak barregarri uztea da. Ez da, Enea? Erantzi arropa. Jantzi daitez. Erantzi, jantzi. Zuk baute dakizu zer nahi duzun? Erromatarrauek ez daude burutik sano. Zer dio galiarrak? Zentureiak zer nahi duen ez dakiela. Nork eskatu izu itzultzeko? Gainera historiako pasarte garrantzitsuenetako protagonistak izan dira. Ez da Gaizka? Bai. Irakurriko aldi guztu zatitxo bat. Bale. Goi hartatik bizta edera egongo da. Ez Obelix, ez dagoela igotxerik. Asterixek beti dauka eragozpenen bat. Eta orain badakizue esfingeak zergatik ez duen sudurrik. Eta penagarria da, zeren eta inoiz aurkitzea lortu ez den. Sudur hau sudur ederra baizen. Eskerrik asko, Gaizka? Ez horregatik. Aizue, baina, historia gehienetan agertzen diran piratak aztu zaizkigu. Tranquil, hemen diata. Bidaian, piraten arriskua dago. Hori utzi gure kontura! Obelix? Handi gertu. Bena mutilak! Itxasontzia lortzeko nire seme Erix garantian utzi behar izan dut. Horregaitik, itxasontzi galiar, erromatar eta feniziarrei baken utziko diegu. Galiarrak batez ere ontzioietan ibiltzen direta. Itxasontzi egipziarra estriborrean! Osondo! Gaur osatuko gara! Bakoitza bere lekura eta denak prestera sotzeko! Zer dio begiraleak? Ababorretik pirata ontzi bat datorrela. Benetan? Egia ala. Beraiek dira, Asterix. Beraiek! Juhu! Juhu bagoaz! Ez da posible!
Ezin liteke! Behaiek dira! Guazen hemendik berantu egi baino lehen! Ezin dugu, kapitaina, gu baino azkarragoak dira. Gauk urperatuko dugu ontzia! Kalera berdina izango da, baina muturreko gutxiagorekin! Beha honda izula, osatuko ginela zenion, eta baita osatu ere. Alea, jakta, ez. Beste itzerdi bat eta zeure egurrezko hanka hori irentxiko duzu! Iruzurtzaileak, horrek ez du balio. Ikusgarria da. Zuek ikustearekin bakarrik, piratek borrokari uko egin, eta beren ontzia urperatu dute. Boa, aspaldiko ezauna ditugu. Noiz behinka topo egiten dugu itxaso hauetan. Asterisekin Obelix lotzen dugu. Obelixekin edabe magikoa. Edabe magikoarekin borrokak. Borrokekin erromatarrak. Erromatarrekin inbasioak. Inbasioekin herriak. Herriekin bidaiak. Eta bidaiekin abentura. Zer dator abenturaren ostean ospakizuna. Dagoeneko 50 urte bete dituzte, baina oraindik sasoiko daude Asterix eta Obelix. Edabe magikoagatik izango da, edo barre egin eta eginaraztuko duten abileziagatik. Hori ote da gaztetasunaren sekretua, zuek ere baduzu horretarako aukera. Egin desafioa erromatarrei eta etorri irakurtzera. Hurrengo aste arte, agur! Hoping no one else all this phone is just 'cause we are up on it.